Bideo honetan azalduko dugu zelan erabili behar dan kalkulagailua trigonometrian. Lehenengoko gauza da gogoratzea kalkulagailua deg moduan eduki behar dugula. Eta ez badago, ipini behar dela edo gokitu behar dela mode teklas. Bigarren gauza da sinu, kosinu, tangente eta gradu, minutu eta segunduak adierazteko teklak. Eta angelu baten arrazoi trigonometrikoa kalkulatzeko zuzenian sakatu beharko dugu. Sinu, 30 edo sinu 60 berdin eta kalkulagailuak emoten da. Alderantziz egin behar dugunean, hau da, sinuaren balioa ezagutzen dugunean eta angelua kalkulatu behar danean, orduan erabili behar diren teklak dira shift edo in eta berari dagokiona. Adibidez, sinu alfa 0,5 bada, orduan teklatuko genuke shift, sinu 0,5 berdin eta 30. Zer gertatzen da? Kalkulagailu guztiak dauz programatuta bakarrik balio bat emoteko. Horrela, memoria aurrezten da. Eta sinua positibo bada, kalkulagailuak emoten dauen angelua beti izango da lehenengo kuadrantikoa. Baina gu badakigu zirkunferentzia gonometrikoari esker, badagoela bigarren kuadrantean beste angelu bat sinu berberarekin. Balio hori kalkulagailuak ez du inoiz emango. Sinuaren balio negatibo bada berriz, kalkulagailuak emango dauen balioa egongo da laugarren kuadrantean. Baina gu badakigu hirugarren kuadrantean beste badagoela, eta hori B kalkulagailuak ez da inoiz emango. Hau da, sinuaren balioa kalkulatu edo jakin eskero edo ezagutu eskero, kalkulagailuak emoten dauen angelua egongo da beti minus 80 eta 80 tartean. Gauza bere egiten du tangentearekin. Kosinuarekin berriz egiten duena da. Kosinuaren balioa positibo bada, lehenengo kuadranteko angelua emon. Ez da emongo inoiz bez, laugarren kuadrantekoa. Eta kosinua negatibo bada berriz, emongo dau bigarren kuadrantekoa. Eta inoiz bez, hirugarren kuadrantekoa. Orduan, ariketa hauek egin nahi baditugu, horrela jokatu beharko dugu. Hemen, enuntziatuan eskatzen da tarte bat. Eta balioa egon beharko da tarte horretan. Hemen lehenengo 6 ariketetan eukiko dugu kasuistika guztia. Hau da, eukiko dugu sinu positibo denean, negatibo denean, kosinu positibo denean, negatibo denean, tangente positibo denean eta negatibo denean. Eta gero ezin da egon beste aukera desberdinik. Bakarrik aldana aldatu da hemengoko balioa. Ariketa guztiak hemen dituzu eginda. Lehenengoa, sinu alfa 0,5 bada, orduan kalkulagailuak emoten dauen balioa da 30. Nik erabiltzen du kalkulagailuaren balioa adierazteko alfa azpika, baina hori da nire nomenklatura, ez da derrigorrezkoa. Orduan, esan duguna, kalkulagailuak emoten dauen balioa da 30. Hau da gu nahi dugun balioa? Bai, behar dugun tartean dagoelako. Beraz, lehenengo emaitza da 30. Eta bigarren balioa, hau da bigarren kuadrantean dagoen angelua, badakigu kalkulagailuak ez dagoela emongo, eta gu kalkulatu behar dugu. Zelan? Hombre, gu badakigu zelakoa den angelu hori. Eta da, 180 ken zabalera hau. Hau da, 180 ken 30. Beraz, 150. Hauek dira soluzioak edo emaitzak edo eskatzen diren angeluak. Bigarren kasuan, hau da, sinua negatibo denean, prozesua berbera da. Kalkulagailuak emoten dauen balioa kasu honetan da angelu negatibo bat. Hori ez dago gu nahi dugun tartean. Orduan, zer egin behar dugu? Lehenengoa, angelu hau idatzi positiboa. Zelan? Buelta osoa, 360 ken zabalera hau. 30. Eta lehenengo balioa da 330. Hirugarren kuadranteko angelua kalkulatzeko, zer egiten dugu? Da, 180 gehi zabalera hau. 180 gehi 30. Kosinua positibo denean, prozesu berbera. Kalkulagailuak emoten dauen balioa aztertzen dugu, ikusten dugu ia nahi duguna den ala ez, eta gero bestea beti gure kontura kalkulatu beharko dugu. Kasu horretan, laugarren kuadranteko angelua izango da buelta osoa ken hemengo zabalera. Kosinu negatibo denean, kalkulagailuak emoten dau bigarren kuadranteko angelua zuzenean. 103,5. Hau da nahi dugun angelua? Bai, gu nahi dugun tartean dagoelako. Eta bigarren
angelua, hau da, hirugarren kuadrantean dagoen angelua, zelan kalkulatu? Aldugu esan, buelta osoari kendu kalkulagailuak emun dagoen zabalera, eta holan aldugu eki bigarren balioa. Tangentea. Tangentea positibo denian gogoratu sinuarekin egin dugun moduan egin behar dugula. Positibo denian emongo dau lehenengo kuadrantekoa eta negatibo denian laugarren kuadrantekoa. Positiboa denian kalkulagailuak emoten dagoen balioa da gu nahi duguna, baina hirugarren kuadrantekoa ez dago emongo. Eta kalkulatzen dugu 180 aurreko balioa gehituz. Tangentea negatibo denian emoten dau laugarren kuadranteko angelu negatiboa. Eta guk pasaten dugu positibora, hau da nahi dugun tartera, 160 gehi hau, negatibo dalako. Jaberak negatiboa delez kenketa egiten da. Eta beste balioa, bigarren kuadrantekoa, izango da 180 kendu zabalera. Esan dugu, hemen, lehenengo ariketatik seigarrenera daukagula kasuistika guztia. Gero, badauz beste ariketa mota batzuk, eta dira, 7garrenetik 14ra, hor bebai, emoten dira sinu, kosinu eta tangente. Baina, kasu hauetan, hau da, sinu, kosinu edo tangentea, 0, bat edo minus bat direnian, balioak izan beharko ziren ezaguna. Eta hauek buruz aldira egin. Horrezagatik, nire maitzetan ez dut azalpenik emon eta zuzenean kalkulatuko ditu. Baina non hor ez badago gogoratzen, orduan egin beharko lukena izango zen kalkulagailuaz egin. Gero, 15garren ariketatik, 20ra, hemen zeo zer gehitu dugu. Zer da? Da, sinu, kosinu edo tangentearen balioa emoten da, baina eskatzen da beste baldintza bat, betetzea. Baldintza hori, hemen da, hirugarren kuadrantean egotea, edo bigarren kuadrantean egotea. Baldintza hori alda emon esaldi baten bidez, alda emon ezberdintza baten bidez, edo alda emon beste arrazoi trigonometrikoaren ikurra emonda. Ikusiko dugu bat. 15. Bale. Berdin egiten da, lehenengo 6 ariketetan egin duguna, baina bi angelu emon barik, bat bakarrik emon beharko dugu. Adibidez, kosinu negatiboa denian, alfa ezin da egon, hau ez da ezin dalako egon, haiek eskatu da belako baldintza hori. Orduan, negatiboa denian alde egon bigarren eta hirugarren kuadrantean. Baina hirugarren kuadrantean egon behar denez, bigarren kuadrantekoa, hau da kalkulagailuak emoten dauena, baztertu beharko dugu eta geratu inbirko gara urrengoarekin. Hori guztiak. Guztiak dira berdinak. Gero, 21garrenetik amaitu arte, 30garrenera, zer gertatzen da? Sinu, kosinu edo tangentearen balioa zuzenean emon barik, emoten dabe beste angelu baten balioa. Hau eta hauz egiteko printzipioz, zelan da, angelu osagarrien edo betegarrien arteko formulak erabiliz. Baina janez gero ez, erabiliz gero. Baina ez badugu gogoratzen edo ez badugu ondo kontrolatzen, alda egin lehen egin dugun moduan kalkulagailuaz. Ez da metodoan polita, baina emaitza berbera da. Hori guztiekin, arazoak egonez gero, klasean galdetu. Eta gero amaitzeko, hemen agertzen diren ariketan dagoena, da, adierazi ondorengo arrazoi trigonometrikoak alfa angeluaren arrazoi menpe. Hau da, angelu batzuen arrazoi trigonometrikoen balioak kalkulatu beharko ditugu, besteekin erlazionatuta. Hori klasean eginda dago eta da bakarrik errepikatzea finkatzeko. Eta honekin amaitzen dugu. Zalantzarik egonez gero, klasean argituko dugu.